asko irakurtzen gustatzen zaigulako. Eta gero irakurtziaz aparte ite ditugu eskulanak eta parriak egota bai. Da baita ere bakarrik irakurtzea baino lagunak irakurtzea gehiago gustatzen zaigulako. Guri nahi bintzak gehiena gustatzen zaitena da, liburuak irakurri eta eskulanak ititula adibidez, ite dena da gero xaguan eskulana, gero ere bai gero liburuska, errezeta liburuska eta gauza asko ere ditugu. Nei asko gustatzen zaiten Zarautza joan irakurle gazteen topaketan. Eta nahi gehien gustatzen zitzaiten kristalia ditia murala liburua buruz. Nahi gehiena gustatzen zitzaitena Altxorraren bila. Punta oso ondo pasatzea eta Liburu bakoitzakin ekintza bat egiten du. Bertako laguntzaileak gure iritziak kontuan hartzen dituzte eta askotan guk aukeratzen ditugu ze liburu irakurri. Eta irakurtzen nahian bitartean disfruta bete dut eta eharra da, porque danon artean irakurtze dut eta disfruta betea, eharra.